Karzelara esan gehizenak, ero asko, hainbat, sozer jakoek, ero ayuntamentuen konsejala izetie gaitik, ero herriko junta negotie gaitik, edo lako goze gaitik ero esan kartzelara. Baina zuen haitien kasuen ez dugu eserto, pau? Ez batzok izan esan ibilken, holan gerudak dakiuni, politikan bez, ez bez. Eta segaitik pentseta zu, ez esate ben? Gure maiztotan da, saldiurko puestu egin. Saldiurko puestu egin. Lagunek, haren lagunez dira zaten, girmente egizta egin. Haren lagunez, eta haren lagunek ontsu hartzen bat, eta iorrekuaz, da esan, nos zuzen del, bani horreko gorose begunez. Horro, egizate, lazate. Lehena tailarri bez da, lehena puestu. Gero ara bierrin guzteko, handik gero euen nipe banako naza, nire nahi gure gizara egiteki. Gero loitzeteko, osea, komentuzuko, patxi komentuzuko loitzene bizia nio. Hiltzen gero, zertzen, zuen eikin postu nahi nintzea. Zeizu bat da. Guri gehiago, gurizko gehiago arantzeta, inorzak bindia, hortan ez.